Gaurkoan, hirugarren grafiko estatistikoa aztertuko dugu. Histograma, eta berarekin estu lotuta dijoan maiztasun poligonoa. Histograma aldagai jarraituko banaketetan erabiltzen da. Barren diagramen antzekoak dira, baina barrek elkar ukitzen dute kasu honetan. Ikus dezagun adibide bat. Ikasleen sakelekoen prezioak aztertzerakoan, prezioa aldagai jarraitua da. Horregatik, tarteak eraiki ditugu. Tarte bakoitzak maiztasun bat izango du. Beraz, histograma marrasteko, lehenik tartea irudikatuko dugu. 7tik 38ra. Beraz, 7 puntotik 38ra. Eta barraren altuera edo zutabearen altuera 5 izango da. Bigarren kasuan edo bigarren tartean berdin jokatuko dugu. 38tik 69ra. 38tik 69ra. Eta maiztasuna 15 denez, zutabearen edo barraren altuera 15 izango da. Ikusten duzuenez, barrak elkar ukitzen dute. Hirugarren kasuan ere, hirugarren tartean 69tik 100ra 10. 69tik 100ra 10eko altuera. Horrela, tarte guztioekin egingo genuke. Aurrera jarraitu baino lehen, kontzeptu bat definitu beharra dugu. Klase marka alegia. Klase marka, tarte bakoitzaren erdiko puntua da. Hau da, 7 eta 38ren arteko erdiko puntua. Kalkulatzeko, 7 gehi 38, zati 2 egin beharko dugu. Eta emaitza, 22,5 aterako da. Bigarren tartearen klase marka, 38 gehi 69, zati 2 eginez aterako da. 53,5. Hirugarrenean beste hainbeste. 69 gehi 100, zati 2. 84,5. Laugarrenean, klase marka 115,5 izango da. Bosgarrenean, 156,5. Eta 162 gehi 183 zati 2 eginez, 167,5 lortuko genuke. Klase markari esker, maiztasun poligonoa marraztuko dugu. Ikusten duzuenez, maiztasun poligonoak puntu batzuk hartzen ditu. Puntu horiek klase markaren puntua dira, bai, 22,5, 53,5, 84,5, hau da, zutabe horien erdiko puntua dira. Puntu horiek lotuz, maiztasun poligonoa lortzen dugu. Azkenengo bi adar hauek luzatu egiten ditugu, bai, hemen gelditu beharrean, azkenengo segmentu hori luzatu egiten dugu, abzisa ardatza jo arte. Orain zuen kontura, maiztasun taula honetan oinarrituz, hau da, irakasleen sakelekoen prezioetan oinarrituz, histograma eta maiztasun poligono bat marraztea.